Kaixo Joseba eta ikusle denoi, ni Iban naiz eta gaur Ezkioko Igartu Baiti baserri museoan gaude. Eta gutxi gora era 16. mendeko baserri bat nolakoa zen eta garai haietan sagardoa nola ite zuten ikusteko aukera daukegu gaur. Bere ezaugarri nagusiena da dolare bat dela. Horrekin zer esan nahi dugu? Sagardoa egiteko makina bat dela. Lehenik eta behin dolarea eraikitzen zuten eta gero bere buelta guztian baserria egiten zuten. Beste ezaugarri batzuk aipatzearren, egurra da nagusi, holako baserri hauetan, batez ere haritzaren egurra. Eta orain barrutik pixkat ikusiko dugu, honelako baserrietan bizitza nola zen. Oraintxe Igartu Baiti baserriaren barruan gaude, hementxe daukegu pieza garrantzitsu bat, dolareko pieza bat, ardatza izena duena. Etxe sarreratik ganbararaino doa eta ardatza honi honako makila handi honekin birak emanez, dolarea martxan jarriko genuke sagar guztia zanpatu eta sagarzukoa lortzeko. Orain Igartu Baitiko sukaldean gaude. Hitzak berak asko esaten digu, sukaldea, suaren aldea esan nahi du, sukaldearen oinarria, garrantzia, sua izango litzateke. Bilgunea izan da, familia, lagunartea, suaren berotasun hortan biltzeko eremua izan da. Sua lurrean jartzen zen, erdi-erdian, lurraren gainean, eta tximiniari gabeko sukaldea zian. Orduan, ke hori baserri guztian zehar banatzen zen, zergatik? Batetik elikagaiak kontserbatu ahal izateko, kehetuta, gaztaia zirela, txoixoa zirela eta abar, edo baita ere egurraren kontserbazioa egiteko, egurra lehor mantentzeko eta pipiak ez harrapatzeko eta abar. Joseba, erronka bat, ez dakit olako sukalde baten moldauko zinakeen 21. mendeko sukaldaritza moderno hori eiken. Oraintxe Igartu Baitiko logelan gaude, logela txikiak ziren eta konpartituak. Hemen daukagu halako etxo bat, hemen 2 aurrek elkarrekin lo egingo zuten. Azpiko zatia sokekin egiten zuten eta gero 2 koltxoi izaten zituzten. Bata, arto ostoa erabiltzen zuten, lurretik, zetasun horretatik babesteko, eta bigarrena berriz, artila, ardiaren ilarekin egiten zuten. Eta erabiltzen zituzten izahara, manta guztiak, linoa landaretik ateratzen zituzten. Logela guztiak ekialdera begira izaten ziren, ekia, eguzkia bertatik ateratzen zelako. Orain aldau ingo naiz, baserri eta arropak jantziko ditugu, zeren bisitatxoa daukegu, eta 16. mendeko dolarea martxan jarriko dugu. Horrela, sagarzukoa nola ite zuten ikusteko aukera izango duguta. Lehenik eta behin, zein martzuten? Sagarra zapaldu. Langile hauek musikarik ere bazien, zapaldu zuten sagar hori, beste izen bat emango diote. Patxa! Hemen ikusten dugun dolarea handi hori, moitu beharko dugu, patxa guzti hori zapaldu eta sagarzukoa lortzeko. Joseba eta ikusle danok, nahi dezuteneako hemen gaude, Ezkioko Igartu Baiti baserri museoan. Ateak zuentzako irikita dango die. Eta nola ez, lanan ondorenen, sagarzuko pixkate daztago beharko dugu. Osasuna danantzako.